Beste ariketa potolo bat. Kasu honetan, sistema ate automatiko bat da. Begiratzazu hemen argazkitxoak. Hemen badukagu atea itxita eta hemen irekita. Eta prozesuan kontrolatzen dira dagoela irekita eren bat eta bi eren. Orduan, sistema puntu horietan egon barko da, esaten digute, zabaltzerakoan prozesua jarrituko du, itxita eren bat zabalik, bi eren zabalik eta zeharo zabalik, eta ixterakoan kontrako prozesua jarraitu behar du. Esaten digute, sensore bat dagola, detektatzeko norbait dagoen edo ez, sensore bakarra, sarrera bezala, eta sistemak, diseinatu beharko dugu sistemak, irtera hauek izan beharko ditu. Irtera pila bat, baina, ez kezkatu. Hauek izan behar dira bakoitzak karnok bat, eta ez dauka, guztierak ez daukate horren beste eraginik. Badirudi irtera horiekin kontrolatzen dutela prozesua, batak badirudi sartzen da, itxita dagoenean denak batera, irekita dagoenean zeroan, eta tartean horrelaxe konfiguratuta, argitxoren batzuk pizteko edo, ez dakigu, irtera horiek behar ditugu, posizio horietan, eta gainera, behar dugu jakitea atea irekitzen edo ixten dagoen. Bi irtera hauek izan behar ditugu aktibatuta. Zabaltzen dagoen bitartean, hemendik onutza jaten denean, eta ze aktibatu beharko da, ixten denean, hemendik onutza joaten denean, norbait ez badago. Bale? Sarrera bat, irtera pila bat, eta sistema. Orduan. Egoerekin pentsatu horretik, horren beste irtera daude hemen, marraztu behar dut hemen diseinatu behar dugun zirkuitoa. Izan beharko dituen sarrerak eta irterak. Zirkuitoa sekuentzia denez, egon behar da kontrolatuta erloju batekin, eta hemen izan behar dugu sarrera bat dela. Ese sensorea, eta irtera, 5 irtera izan behar ditugu. Beraz, zirkuitoa, hau izan behar da. L2, L2, L1, eta A eta C. A eta C. A eta C. A, C, L2, L2, L1. Zirkuito diseinatu beharko dugu. Zirkuito sekuentziala. Hau da egin beharko duguna. Ez digute esaten zer flip-flop, baina mur esaten digute. Bale, hasi zen beti bezala gauzak pensatzen. Ia, egoerak, sistema honen egoerak zeintzuk diren. Eta hemen zerbait elegantea gertatu behar da. Bestalde, ia begiratzen itxuintzazue, ariketa hauek ni oso azkar joaten naiz esaten duenaren arabera, baina hoberen da zuek irakurtzea poliki-poliki, zuen modura ulertzea eta gero ikusten nik egiten dudana, bale? Egoerak, bale, argazkitxo bat egiten badiogu sistema honi, zer da sistema hau? Ate hau, bez? Argazki bat egiten badiogu, zer ikusi dezakegu? Ba ikusi dezakegu atea itxita, ikusi dezakegu atea eren bat irekita, ez ba? Hitzekin jarri beti, bale? Ikusi dezakegu bi eren irekita, argazki horiek izan behar dira gure egoera hauek, eta baina ikustatze zerbait garrantzitsua edo bitxia gertatu behar da, eta interesgarria, bi eren irekita, ikusi dezakegu argazki horretan irekita, eta zeharo atea irekita. Atea irekita. Hausik izan behar dira egoerak, ez da? Eta argazki bat egin batzen badigu, hausik ikusi behar dugu. Orduan, jarri ditzagun hemen izendatu ditzagun. Q0, Q1, Q2, eta Q3. Bale, badukagu egoerak ikusita. Horrein hasi behar naiz, egoera diagramak egiten. Esaten digute mur bezala, beraz, irterak guztiak bolotxotan. Ia, jarri behar dut hemen. Q0, eta bolotxo handi bat, horre 5 irtera sartu behar direlako. Q0, Q1, Q2, eta Q3. Bale, venga. Q0 baldin badago itxita eta ez badago pertsonalik, S baldin bada 0, hemen. Egoera bakoitzetik bi geziatera beharko dira. Eta irterak izan beharko dira, itxita baldin badago, egoerak dira, irterak dira, bat, eta ez dago ez irekitzen, ez ixten, beraz, 0 eta 0. Bale. Aldiz, pertsonatxo bat etortzen bada, hemen aurrean, pertsona bat etortzen bada, hemen norbait etortzen bada, ordene S batera jarri behar da, sensoreak non dago, sensorea batera jarriko da, eta hasi beharko da irekitzen, orduen zer egin beharko dugu, onutzaien, eren bat irekiko beharko dugu, S batera jartzen baldin bada. Bale, hemen gaude eta pentsatu ezagun orain egoerak. Bale, nago irekitzen eren bat. Irterak izan beharko dira, bat, 0.
bat, 0, eta atea dago irekitzen, bat, eta isten 0. Vale, pertsona horrek hor jarraitzen badu, jarraitu beharko dugu, atea irekitzen pasatzen geha honuntza, orduen irteerak egon beharko dira, bat 0, bat 0, 0, markatu, bat 0, 0, eta atea dago irekitzen, eta isten ez. Pertsona horrek jarraitzen badu, pues, zeharo irekiko dugu, eta hau egon beharko da, zeharo irekita, hau 0, 0, 0, eta hau ez dago ez irekitzen, segundotxo bat. Gunden, bai, hemen, irekita dago, beraz ez dago ez irekitzen ez isten, ez? Hau 0-0 jarri ditzakegu. Askotan, hemen erabakiak zuek hartu beharko dituzue. Askotan gauza guztiek ez daude argi hemen, beraz erabakiak hartu ditzakezu. Jarri ditzakezu batera, ere bai kasu honetan, ez da esola. Horrela utziko digu, 0-0. Orduan badaukagu. Pertsona bertan jarraitzen badu, ordene irekita mantendu beharko dugu, ez ba? Eta horrelaxe. Bale, suposatu dezagun orain, pertsonatxo hau baduala, arutza. Ordene, sensorea 0-0 jarri behar da. Hasiko geha mendik. Orden, 0 jartzen baldin bada sensorea, zer egin beharko dugu, irekita baldin badago, pues pasatu beharko geha onutza, ez ba? 0 baldin badago, onutza pasatu beharko geha, eta irteerak izan beharko dira. Baldin badago bi erenetan, pues irteerak izan beharko dira bat 0-0, badaude bat 0-0, eta orain isten dago, beraz, irteerak izan beharko ziren, hemen problema bat izan behar dugu. Begira, irteerak izan beharko dira bat 0-0, baina atea isten dago. Beraz, irteerak izan beharko ziren bat 0-0, eta irekitzen ez, isten bai. Begiratzazue, isten dagoenean, egoera honen irteera ezberdina da irekitzen dagoenean edo isten dagoenean. Ikusten duzue? Orduene, problema daukagu hemen, ez gara konturatu honekin, eta hemen berdina hartatuko zen, honek jarraitzen badu isten, hemen irteerak izango ziren bat 0. Bat 0 posizio horretan dagolako, baina izan beharko zen 0 isten dagolako eta Z bat isten dagolako. Orden berriz, ezin ditugu irtera berdinak izan mur dagoenean egoera berdinean. Katxela, porreta, zer egin beharko dugu hemen? Egoera gehiago behar ditugu. Begira, egoerak, naiz eta hasieran hauexek izan, argazkia egiten badiogu egoera hauek sortzen dira. Baina TikTok egiten badiogu, ikusi dezakegu posizionetan dagoela irekitzen, edo eta isten, orduan egoerak izan behar dira. Q bat, atea, eren bat irekita, irekitzen, eta hau ere bai, irekitzen, zeren izan dezakegu atea, eren bat irekita, baina isten egotea. Isten, beste egoera bat berdegu. Eratzazue, atea, bi eren irekita, baina isten behar ditugu. Ze egoera bitxia, konturatu geha, hementxe, hori une askotan gertatu daiteke. Igual hauek pensatu, zalantzaren bat baldin baduzu ez jarri egoera hori, orden, zalantzaren bat baldin baduzu egoera jarri. Gero hemen hauek pensatzerakoan, ez baduzu erabiltzen, pues ez da kodifikatzen eta listo. Orduan, bat, bi, hiru, lau egoera beharrean ditugu 5. Zeren hauek banatu ditugu bitan. Izen berdinekin jarraitzen baldin badut, eta igual kolorez berdinekin jarraituko dut ikusteko mobida hau. Venga, honi Q4 esango diot, eta honi Q5. Venga, bai. Bai, kolorez berdinekin. Esan duguna, eta horrein ezabatu beharko duguna da hause. Osea, jarri behar ditugu egoera berriak, nun jarriko ditut. Hemen, venga, Q4 eta Q5. Egoera berriak, zeren orain, begira, irekita dago, eta hasten bada isten pertsona badoalako, joan berko naiz, bi eren, Q5-era, hau, pertsona esagertzen bada, joan berko naiz unutza, bi eren dala honen berdina, baina orain irteerak jarri ditzaket horrelaxe. L2, L2 eta L1, bat 0-0, baina gero A eta Z horrelaxe. Ez dago irekitzen, eta dago isten. Hortarako behar dugu egoera. Hau banatu zaizkigu
bitan, hauek bitan banatu zaizkigu. Orain, hemen baldin banago. Eta pertsona bat etortzen, jarretuko dut isten, bale? Hemen baldin banago, eta pertsona ez badago, horren joan berko naiz eren batera, baina isten, zeren hemen irteerak izan berdina, honen berdina, bat, zero, hemen dagolako, bat, zero, baina orain, ez dago irekitzen eta dago isten. Ez dago irekitzen dago isten. Eta azkenik, zero, ailegatzen bada sensoretik, pertsonarik ez badago, ja, geratzen naiz itxita. Orduan, irekitzeko prozesu hau, eta isteko prozesu hause. Bi hauek horlaxe banatuta. Eta orain, azkenik geratzen zaiguna da, hau ja, urdina jarri dut. Egoera bakoitzetik bi gezi atera beharko dira. Begira, suposatu, hasten dela, ate hau hasten dela, isten, eren bat, bienen, eta orduen pertsona joaten dela. Hauxe da, falta zaizkigu, zero irtera hemendik eta hemendik, eta hemendik epatata bat ikusiko dugu. Ordene, atea, isten baldin bada, osea, irekitzen baldin badago zeharo, naiz eta pertsona joan hemen, erabaki bat hartu dezakegu, zer egin dezakegu. Begira, eren bet zabaltzen bada, eta pertsona jaten bada, erabaki dezaket, atea istea. Erabaki dezaket hau, atea istea, baina askotan mekanikoki gauza horiek ez dira oso onak. Osagai mekanikoak gauza aldaketa azkar horiek ez dizki gustatzen eta asko zartzen dira horregatik. Guk erabaki dezakegu, naiz da, pertsona joan, atea zeharo irekitzea. Igual horrela egin behar dut, bale? Eleganteago eta ingeniari hobeago batekin. Orduan ez dut itxi behar pertsona jaten bada. Naiz da pertsona ez egon, hasieran agertu denez, erabaki behar dut, irekitzea. Hau egin behar dut. Ireki behar dut. Eta gero, begira, pertsona ez badago, ja hasiko da isten, zeharo ireki ondoren. Hau, onutza bilatzen baduzue, ariketa ere ondo behar da, baina honeko beto funtzionatu behar du, eta baina uste ateak horrexe funtzionatzen dutela. Aurrea jartzen bazarete, ez akentzen bazarete, atea zeharo irekitzen da, eta ez ditu egiten aldaketa azkar horiek, bale? Eta berdina, isten denean, baldin badago bienen pertsona bat agertzen bada, hemen zer egin dezakegu, itxarango dugu dena istea, bale? Pertsonak itxaran dezala istea, eta edota egin dezakegu hemen pertsona detektatzen badu, azkar. Venga, bueno, ez, hemen jarraituko dut isten, bale? Naizta pertsona agertzu, jarraituko dut isten. Horrelaxe erabaki dudalako. Horrelaxe ez baduzu egiten, jaten bazarete irekitzeare, ondo egongo da, Baina, bueno, horrelaxe erabaki dut, mekanikoki hobeto delako. Venga, ustut ja badaudela denak, ez ba? Hemendik ateratzen da hau eta hau, ustut denak daudela. Beste lagia tabla egiterakoan ikusiko dugu. Badoz, interesgarria eriketa hau, Egin dezakezu beste modu batera, beste erabaki batzuk hartzen zuek, badeos. Hemen, behidala izakeztu enutza, edo hemendiko nutza, izango zen, irekitzea nahi baduzu, persona agertzen diren, azkarrago nahi baduzu irekitza. Venga, listo. Orduan, egin dezagun hemen orain, egia taula, transizio taula guztiak. Lehen da bizi pensatu beharko duguna da, hauxe, zenbat flip-flop behar ditugu. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6 egoera. Eta ez lau hasieran hasi garenekin. Lau izan balida, bi flip-flopekin nahiko. 6rekin, 3 behar ditugu. Beraz, egoerak, 0, 0, 0, 0, 0 bat, kodifikatuko ditut, kubiku bat, holaxe, kubiru 0 bat bat, lau, lau bezala, eta bost, bost bezala. Aldatu ezakegu, Orduan horraxe egiten badut, egin behar dut egia taula. Eta egia taula ekarri ez dudanez, pause txiki bat, eta hemen daukat egia taula. Orduan, sarrera bat, 3 flip-flop, beraz, bat, bi, 3, lau zutabeko egia taula egin beharko dugu. Hemen lehendabizikoa beti sarrerak, kasu honetan bat bakarrik, eta hemen flip-flopak. 3 ditugunez, Q2, Q1 eta Q0. Uepa, marko. Eta txukun jarriko ditugu. Oraingo egoerak, orain, gero, eta irteerak. Q2, Q1, Q0. Holaxen, eta txukun dago ikusteko, hauek ere, gustatzen zaizkit jartzea. Listo, orain gero, eta irteerak, bost irteera ditugu, bai, Ja, L3, L2, L1, A, eta Z. Listo. Venga, marrak leku guztitatik, txukunago eratzeko, nik ere akatz gutxiago egiteko, eta hemen, akatzen bat egiten badut,
zuek egitzazu ondo eta jarraitzazue. Ados, vale, hauek mur dira, beraz, egoeren menpe hon behar dira. Bakarrik erdiarekin nahiko izan, berda? Eta listo, venga, gozen. 0, 0, 0 egoeran baldin banago, dala hau, eta 0 bat sartzen bada, bertan geratzen naiz. 0, 0, 0. Eta irterak nola daude? Bat, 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 0, 0. Venga, 0, 0, 0, 0 egoeran baldin banago, eta bat sartzen baldin bada, ordunua, ku batera. 0, 0, batera. Eta irterak geratu behar dira, bat, bat, 0, bat, 0. Bueno, igual, bagizu zer. Bai, bat, bat, 0, bat, 0. Quieto, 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 irterak, irterak, irterak. Mur denez, irtera jarri behar ditut bakarrik, hementxe, hementxe. Zeren, ontara pasatzen naiz, beha, egoera ontara nago, beraz. Irterak bakarrik erdian, mur direlako, bale? Eta egon behar dira bakarrik, egoren menpe. Venga, 0-0 bat sartzen bada, 0-0 batera noa. 0-0-0 eta bat sartzen bada, 0-0 bat. Guazen, 0-0 bat, hemen baldin banago. Eta 0 sartzen bada, 0 sartzen bada, erabaki dut, osan banago, irekitzen, zer gertatu da hemen? Bai, hasi naiz irekitzen. Eske hemen irekitzen nago, eta nahiz eta persona desagertu, nik jarraitu behar dut irekitzen. Hori da, erabaki dudalako. Horraxe erabaki dut. 0-0 bat baldin badago, eta persona baldin badago, berdina. 0 bat 0 erogoerara. 0 bat 0. Ja, venga, 0 bat 0 egoeran, hemen dago, irekitzen dago, eta naiz eta persona joan edo baldin badago, beti joan behar naiz urrengora. Horrelaxe erabaki dut. Egoera ontara, eta egoera ontara. Listo, gero jarriko ditut irterak, bale, mur denez, azkenean egingo dut. 0 bat bat egoeran nago, zeharo irekitan nago, eta pertsona joan bada, hasi beharko naiz isten, baina ez da joazen behar, onuntza, joan behar naiz, ku bostera. Joan behar naiz, 0 bat bat, eta pertsona joten bada, hasi behar naiz isten, egoera ontan. Dala, bieren, baina isten. Hemen baldin banago, zeharo irekita, 0 bat bat, eta persona jarritzen badu hor, bertan geratzen naiz. Aha, ederki. Venga, bat 0-0 egoeran baldin banago. Edo jarrituko dut bat 0 bost. Venga, bat 0 bost egoerakin. Bat 0 bost egoeran dago. Bieren. Eta pertsona joten bada, pues jarraitu behar dut isten. Bat 0-0 egoerara joan da. Eta persona ere baldin badago, hasi naizen ez isten, naiz eta persona bat agertu ere egin behar dudana da, isten jarraitu. Venga, bat 0-0 egoeran baldin badago, eren bat, eta personarik ez badago, pues itxi behar naiz, ja, zeharo, eren batetik itxi behar naiz. Eta hontan baldin badago, eta naiz eta persona bat egon, isten nagoenez, erabaki dut ontara joatea mekanikoki nire ateak urte gehiago irauteko. Guazen, eta bat 0 Q6 ez dago, baditu, eta Q7 ere ez, beraz hauek isak. Isak, eta isak ditu hemen. Venga, irteerak mur direnez, hauen menpe egon behar dira. Ia, Q0, bat, 0-0. Q bat, irteerak ditu, bat 0, bat 0. Bat 0, bat 0. Q2, bat 0-0, bat 0. Bat 0-0, bat 0. Q3, denak 0. 0-0. Lau, lau, bat 0-0 bat. Bat 0-0 bat. Eta bost, bat 0-0-0 bat. Bat 0-0-0 bat. Eta hauek, isak ditugu. Eta hauek errepikatuko ziren hau murdilako eta bakarrik egoeran menpe daudelako. Eta ez eseren menpe. Ados, barruan daudelako. Listo, bat ditu hemen gauza guztiak egin da, eta orain behar ditugu flip-flopak erabakitzea zeintzuk erabili, eta gauzak diseinatu. Venga, erabili behar ditut T flip-flopak. Gauzak ezberdinak egiteagatik, T flip-flopak zer egiten du. T flip-flopak egiten du hauxe bere irteeran. Sarrera denean 0, duen balioa mantendu, eta sarrera denean bat, duen balioa alderaztu. Horregatik, bere transizioak, horregatik dira, 0 baldin badauka, 0 mantentzeko, bere sarrera egon barko da 0. 0 bat, batera pasatzeko, batera, alderazteko. Bat badago, eta 0ra pasatzea nahi badegu, alderaztu. Eta batera badago, eta batera mantentzea, pues mantendu. Hau dira transizio taulak, eta hau jarri behar ditut, T flip-flopak diseinatzeko. Ia, T bat daude, T2, T bat, eta T0. Venga, hasi gaitezen, begiratu erku, kubi.
0, 0, mantendu. Hau, zuek askar pasatu dezakezue, egin behar ditudan akatsak zuzendu, eta zuek egin. Venga, 0, 0, mantendu. 0, 0, mantendu. 0 bat alderaztu. Bat 0 alderaztu. Bat bat mantendu. Isa, isa. 0, 0, mantendu. 0, 0, mantendu. 0, 0, mantendu. 0, 0, mantendu. Bat 0 alderaztu. Bat bat mantendu. Isa eta isa. Te bat. Hemen eta ben. 0, 0, mantendu. 0, bat alderaztu. Bat, bat, mantendu. Bat, 0, alderaztu. 0, 0, mantendu. 0, 0, mantendu. Isak. Kuba. Gaude hemen. 0, 0, mantendu. 0, bat, alderaztu. Bat, bat, mantendu. Bat, bat, mantendu. 0, 0, mantendu. 0, 0, mantendu. Isa eta isa. Bai da? Mantendu, mantendu. Vale. Eta azken eguan. Hau eta hau. 0, 0, mantendu. Bat 0 alderaztu. 0 bat alderaztu. Bat bat mantendu. 0, 0 mantendu. Bat 0 alderaztu. Isa eta isa. Eta azkenekoak. 0 bat alderaztu. Bat 0 alderaztu. Epa. Alderaztu. 0 bat alderaztu eta bat bat mantendu. 0, 0 mantendu. Bat 0 alderaztu. Isa eta isa. Hau isek izango ziren. Listo. Zer egin barko dugu orain? Karnof pila bat. Karnof pila bat. Lau aldagaiko karnof hauek, eta gero irteerak daudenez hiru horien menpe, hauek simpleagoak atera behar dira. 5 irteera, eta hiru horiek hemen bat, bi, hiru, lau, 5, 6, 7, 8 karnof egin beharko dira. Irteera guztiak eta flip-flopen sarrera guztia. Pues egin behar ditut. Zuek pasatu ezakezu azkarrago. Hasti benaiz te horiekin. Otro neka berri behar dut laukiek, jarri behar dut. Lauki hauek. Hasi gaitezen, hemen, aldagaiak dira. S, Q2, Q1, eta Q0. Eta hau lau aldiz. Lau aldiz, hiru aldiz, hiru flip-flop daudelako. Epa, hemen txe. Goazen, hau da, T2, T1, eta T0. Sartu itzagun. 0, 0, 0 bat. 0, 0, 0 bat. Bat 0, isa, isa. Bat 0, isa, isa. 0, 0, 0, 0. 0, 0, 0, 0. Eta bat 0, isa, isa. Bat 0, isa, isa. Te bat. 0 bat, 0 bat. 0 bat, 0 bat. 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. 0 bat, 0, 0. 0 bat, 0, 0. Eta 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. Eta T0. Hemen. 0 bat, bat 0. 0 bat, bat 0. 0 bat, isa, isa. 0 bat, isa, isa. Bat, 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 0 bat. Ui! Bat, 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 0. Hemen txe. Eta 0 bat, isa, isa. 0 bat, isa, isa. Venga. T bat. Edo T2. T2. T2 multzoak. T2 multzoak. Ja, hartu ditzagun hau horrelaxe, adibidez. Eta hau da, Q2, bider, Q0 marra. Marra, hau nutzagun, bale? Q0 marra, gehi. Gehi, hau nola hartu dezakegu, horrelaxe bakarrik ez da, hau izan behar dela. S marra, bider, Q1, Q0. Q1, Q0. T bat, guazen, T bat. Ze multzo ditu hemen, bi hauek bakarrik horrelaxe hartu ditzaket uste dut, bai, horrelaxe. S marra, Q2 marra, bider, Q0. Gehi, eta hau, pues hau honekin hartu dezaket. S, Q2 marra, S, Q2 marra, S, Q2 marra, kito. Da, hemen zein instalatzen Q2 marra. Q2 marra eta zein instalatzen bi hauek. Q1 marra eta Q0. Venga, hau. Hemen, pues hauek argi daude, horrela sartu beharko direla, eta hori da, T0 da Q1 marra, Q0. Gehi. Beste hau, horrela da, bai. Hoi da, Q1, Q0 marra, eta azkeneko hau, hartu ezakegu horrelaxe. S, Q2 marra,
SQ marra eta Q1 marra. Listo? Vale, irterak. L2, L3, L2, L1. Eta Z. Venga, hauek ere, egoeren menpe daudenez, hauek nahikoak dira egoerekin egitea. Orduan egin behar dut hemen hiru aldagaiko garlojak hemen. Huntxe. Gero kopiatuko ditut, hiru batiz. Venga, denak egin behar ditut. 0, 0, 0, bat, 0. 0, 0, ui, 0 eta bat. Hemen 0 eta bat. Eta hau, bat, bi, hiru, bost aldiz. Venga, egin zaun dira. Hau mekanikoa da, Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Listo. Gazten. Hemen adibidez, L3, L2, L1, A, eta Z. Venga, hasi egitez, L3, bat, 0. Bat, 0. Bat, ixa. Bat, ixa. L2, bat, 0, 0. Bat, 0, 0. Eta bat 0, ixa. Bat 0, ixa. L1, bat 0, 0, 0. Bat 0, 0, 0. Eta 0, 0, ixa. 0, 0, ixa. A. 0, bat, 0. 0, bat, 0. A. 0, 0, ixa. 0, 0, ixa. C. Lau 0, 0, 0, 0, 0. Bat, ixa. Bat, ixa. Hauek, ia. Hemen bertan jarriko ditut. Hiru, berdin. Multzoak hemen. Hau dela. Pipa. Aldagaiak. Hemen dira. Aldagaiak. S, Q, B, Q. Eta Q. Kitu. Aldagaiak ez. Marko. Egoerak bakarrik. Q, B, Q bat eta Q, 0. Orduen. Hau da Q0 marra. Q0 marra. Gehi. Eta hau horrela sartu dezakegu. Bai, eta horixe izan behar da, bakarrik, txene, Q bat marra. Venga, L2 da, L2, multzoak. Hau horrela, hoi da, Q2, Q bat marra, Q2 marra, Q bat marra, gehi hau honekin dala. Q bat marra, eta beste aldatzen dena Q0 marra. Venga, hemen, batak. Hau bat bakarra. Eta, pues, L bat, nun jarri dut, hemen. L bat, berdin, kubi mar. Q bat marra eta Q0 marra. Termino hori da, ez ba, hoi zein zen, L bat. L bat begiratzen da bakarrik bat hemen. Bale, egoera hortan gaudelean. Eta A. Hauxe, venga, mitxe. A da. Q bat, Q0 marra. Vale, eta bat geratzen zegoen hau, denak negatiboak. Q2 marra, Q bat marra, Q0 marra. Gatzen bat egiten badut, dakizue. Eta ben, bueno, hau geratzen dugu, txukuna, C izan behar da, Q2 eta Q2 bakarrik. C da Q2, ja? C da Q2. Q2. C, esan dugu, C dela Q2. 0, 0, 0, bat, exacto, vale, venga, bai. Baitu hemen denak. Listo, transizioak egin ditugu, flip-flopak ere, egingo dugu zirkuito osoa, zuek azkar pasatu dezakezu. Egin behar dut, zirkuito osoa marraztuta horrela vertikalean. Venga, 3 flip-flop eta sarrera bat. Venga, bai, 3 flip-flopak hemen. Bat. T. Q marra, erlojua, marratxoak. Eta hau, 3 aldiz. 3 aldiz. Bat. Eta bi. 3. Hementxe. Ditugu, ia.
Sistema osoaren erlojua kontrolatuta CLK batekin, denak. Sinkronak bidenez, holaxe. Eta izendatuko ditut horrexe adibidez, ez du axola, bat, bi. Hau onutza, eta hau onutza. Denak sinkronak bidenez, erloju berdinarekin kontrolatuta. Sarrera hau izan behar dugu. S. Bale, eta denak konektatzeko, eta irterak izan behar ditu, ia. Hemen jarriko ditut. L3, L3, L2, L2, L1, A, eta C. Eta hemen behar ditugu ere bai, egitea, badakizu zer egin behar dutudan, hauek arutzago eraman, piskatu nutzago, zer hemen jarri behar ditut, T2, T1 eta T0. Ia nola geratzen da, zirkuito potula, ez da egin nola geratuko, ez dut egin. Ben. Venga, hemen T2, T2, jarriko dut, hemen, azpirago, eko gira utzateko, hemen, adibidez, T2, T1, hauek flip-flopen sarreak izan behar dira. T0, eta bost irteera, zirkuito hori ia saiatzen da zen ondo egiten. Eta egin behar ditutu dena da, onutzaino eraman, eta gero hartuko ditut, behar ditudan bezala. Eraman behar dut ere bai, honen kontrakoa, honen not, hauenak ere bai, onutza eraman, eta gero konexio guztiak egin behar ditut, arteak erabilita. Ia, zuek azkar pasatu ezakezu, Aurten horrela analiz zirkuitoak egiten da asko ze txukunago geratzen dira. Zirkuito hau daukazu egin da ingelesezko liburuan, eta ni uste horrela eleganteago geratu behar da. Irteera bat. Sarrera bat, bost irteera. Te hauek hemen, eta funtzioak hemen txe. Ia, ikusten ditut, bai. T2 dira, bi and, hor bat hemen, eta bi and. Hala ese batuta, eta bian direla Q2 eta Q0 marra, hemendik Q2ra. Eta hemendik Q0 marra, eta handonetan S marra, dala hau, S marra, Q1 eta Q0. Txukuna horrela, Q1 eta Q0. Haukagu T bat eginda, T2 eta haren konektatzen badugu hau T2ra. Ederki, eta hau, txukunago jarri behar dut. Horrelako potentea geratu zen nahi izan da. Hortxe. Hau hementxe. T bat daukagu bi, hor bat hemen. Eta berrize beste bi and. Hauek batuta. Eta bi hauetako S marra. S marra, Q2 marra. Hemen, handotxe bertan. Eta Q0. Q0 horutzak. Eta bigarrenean Q2 marra, Q1. Q2 marra, Q1 marra. Hemen. Eta Q0. Q0 horutzak. Ederki. Eta T bat konektatu behar dugu. T batera. Eta T2, T0 ez dut egin. T bat, honutza. Uste nuen bi flip-flop zeudela, hemen. Eta egin dezagun T0, beka hemen egingo dut. Hemen txau, T0, zetunto. T0, hor bat eta hiru and. Hor bat eta hiru and. Bat, bi eta hiru. Hauek onutza batuta. Eta daukau, T0. Q bat marra, Q0. Q bat marra, Q0. Q0. Q bat, Q0 marra. Q bat,
Q0 marra. Eta azkeneko terminua, S, Q marra, Q bat marra. S, Q marra, Q bat marra. Q marra, Q bat marra. Hemen txaukat. Venga, guazten orain uste hauek erraxagoak izango direla, ba? Venga, L3 barkatu. L3 da Q0 marra eta Q bat marra. L3 da bakarrik, bat, hor bat. Eta dago, Q0 marra, Q bat marra. Q0 marra, ui, Q0 marra, Q bat marra. Erraxago, bale. L2 daukat hor bat eta bi hand. Hor bat eta bi hand. Eta handoietan ditugu. Q marra, Q bat marra, Q marra, Q bat marra, eta Q bat marra, Q0 marra. Q bat marra, Q0 marra. Eta hauek batuta horrela xe, L2. L bat hand bat bakarrik. Zeren da termino bat. Hand bat eta hemen txi daude Q2 marra, Q bat marra, Q0 marra. Denak marrarekin. Hau, eta hau. Eta azkenik, A, da, hemen hor bat eta bi hand. Hor bat, bi hand. Hauek batuta. Eta hemen ditugu Q bat, Q0 marra, Q bat. Q0 marra. Eta bestean, Q marra, Q bat marra, Q marra. Q bat marra. Eta Q0 marra. Hoi baneukan egin da, uste dut, Q0 marra. Uste dut hemen non baiten bazegoela. Zut hau zala, hartu dezaket hau eta untza sartu, simpleago egiteko. Zeren L bat jazan terminoa hau, orduen egin dezakeguna da, hau erabili beharrean, simpleago. Egin dezaket hau ondo egin badute, ontsa sartu, eta azkenik Z. Z da kubi, emetxe. Z da kubi. Zuztenean, listo! Hoi hone bada, ze zirkuito potoloa egin duen, ziurrenik akatzen bat egingo nuke, baina prozesua badakizu zein den. Aurrera.